Lurreko zientzilariek unibertsoaren erdigunearen existentzia teorikoki azaldu zuten ez gero, tripulatutako espazio ontzi bat haraino bidaltzea gizadiaren helbururik garrantzitsuena bihurtu zen. Bi espazio ontzi eraiki ziren espediziorako. Ez bata ez bestea, ez ziren lurrera itzuliko. Bizilekuak ez zuen garrantziarik. Ezaguera zientifikoa zen garrantzizko helburu bakarra. Gizadiak aspaldi garatutako beste jarduera mota guztiak, artistikoak, industrialak eta ekonomikoak, horretarako espreski sortutako makinek soilik garatuko zituzten. Zorion betea lortzeko ezinbesteko jotzen zen ezaguera zientifikoa. Lurretik unibertso erdigunera iristeko egin beharreko bidea luzea zen zinez. Beharrezko bihurtu zen espazioan bidaiatzeko modu berriak aurkitzea. Espedizio handirako prestaketa lanak 100 urtez luzatu ziren. Izarrarteko odisea burutzeko, espaziontziek lurra utzi beharko zuten. Ondoren, beste planeten orbitetara hurbildu, eguzki sistematik urrundu, eta azkenik, galaxiako erdigunera iritsi. Bertan, frogatan aurketa garrantzitsuak egingo ziren, eta haien bidez, unibertsoaren erdigunerako aurreikusitako teoriaren egiantzekotasuna ziurtatuko zuten. Hurrengo pausua, gure galaxiatik irtetea izango zen, eta izarrarteko espazio hutzak, eta behar bada beste galaxia batzuetako barruko guneak, kumuluak eta superkumuluak zeharkatuz, Aleph puntura iristea. Aleph izena eman zitzaion unibertsoko erdiguneari, lehen aroko 20. mendean hildako Luis Borges idazlearen omenez, hark izan baitzuen lehen aldiz bere existentziaren susmoa. Aleph, hebrear alfabetoko lehen hizkiaren izena da, eta esku batekin lurzolua eta bestearekin hortzia seinalatzen duen pertsona baten antza du. Planeta honetatik espazio zabaleko mugetara iritsiko den zerbait sortuko dela adierazten du nolabait. Aro zaharreko 3001 urtean abiatu zen espedizio handia. Aleph bat eta Aleph bi espaziontziak ziren unibertsoaren grabitatearen erdigunea helmuga zuen bidaia osatzen zutenak. Honela, aro zaharra amaitu eta aro berria hasi zen. Gizadiak eskuartean zuen proiektu nagusiena izarrarteko bidaiura zenez, harekin zerikusia ez zuen beste edozer alde batera utzi zen, eta lurrean abandonatuta geratu ziren gizakiak laster desagertu ziren. Urte galaktiko asko pasa ziren. Eta bi espaziontziak galaxiaren erdigunetik gero eta gertuago zeuden. Aleph bat espaziontzia, tripulazioarekin harremanik ez zuen gizon emakume talde batek zuzentzen zuen. Talde honek, eboluzio naturalaren ondorioz, ikusmena eta entzumena galdu zituen, eta ukimen seinalen bidez komunikatzen zen. Buruzagi taldetik at zeuden tripulatzaileak, eboluzio naturalaren ondorioz hauek ere, giza taldea sexuatu bilakatu ziren. Buruzagitzak, aro zaharreko esklaboak bailiran erabili zituen bigarren taldeko hauek. Espaziontziko jabe izateko asmoz matxinatu zirenean, buruzagiek gogor zapaldu zuten altxamendura.
Galaxiaren erdigunetik gertuago zegoen Aleph B espaziontzian berriz. Buruzagi taldeko inork ez zuen bizirik iraun. Espaziontziko biztanle guztiek estatu sozial berdina zuten. 2 bihotz eta 2 gibel zituzten, eta haien bizi itxaropena izar arteko espedizio handia hasi zenean baino askoz ere luzeagoa zen. Bidai hasierako jakimin zientifikoa indarra eta zentzua galtzen joan zen. Azkenik, egokia iruditu zitzaien planeta batera gerturatu eta espazioontzia zuntzitu ondoren, bertan geratu ziren, zerotik hasi eta zibilizazio berri bat sortzeko asmoz. Aleph bat espaziontziko buruzagi taldea susmatzen hasi zen, galaxia erdialdean aurkituko zutena etzela bidaiaren hasieran aurre ikusitakoa izango. Esnebidearen erdialdera iritsitakoan, egiaztatu egin zuten susmoa. Bidaia osoa, egindako aurreprestaketak eta ezagutza zientifikoaren oinarri ziren teoriak ezerezean geratu ziren. Aleph bateko buruzagitzak, frogen evidentzia ikusita, misioa bertan bera ustea proposatu zuen. Hala ere, erabaki hau hartuko zuten susmoa zuen taldeko kide batek, misioaren erantzunkizuna bere gain hartu eta buruzagi taldeko beste kide guztiak hil zituen. Misioa berak bakarrik jarraitu ahal izateko. Oraindik ere, espedizio handia arrakastaz burutzea posible izango zela uste zuelako. Espaziontzian bera eta sexotuen taldea besterik etzen geratzen. Galaxiatik irtetea lortu zuen, izar arteko odisea Aleph punturantz jarraituz. Azkenik, unibertso erdiguneko puntua etzela existitzen egiaztatu zuen. Ekuazio baten emaitzaren ondorio teorikoa besterik etzen. Aleph puntua beste dimentsio batean existitu ahal izango zen soilik, unibertso kalkulagarri batean agian, baina inolaz ere ez, unibertso bizitagarrian. Isolamenduaren eraginez, buruzagitzako kide bakarra depresio sakon batean murgildu zen. Espedizio handia, alferrikakoa izan zela sinetzerik, ezin izan zion egoerari utzi. Horrela erabaki zuen, asexuatuentzat, zein berarentzat, iritsi zela amaiera. One more kiss, dear. One more sigh. Only this, dear, is goodbye. For our love is such pain and such pleasure that I'll treasure till I die. So for now, dear, au revoir, ma belle. But I vow, dear, not farewell. For in time we may have all love's glory, our love story to tell. Just as every autumn leaves fall from the trees, tumble to the ground and die, so in the springtime, like sweet memories,